Ikusi duzuen moduan azkeneko egunetan berriro entzun behar izan ditugu udal ordezkariak jaiegunetan komertzioa irekitzearen aurka edo alde edukitako posizioa da, udalak planteatzen duena da komertzioak arduraz jokatu eta jaiegunetan ireki behar dutela, eta berriro ere udaletzeari esan behar dioguna da, utz diezaiola merkatariak akosatzeari, utz diezaiola Bilboko merkataritza sektoreari eta batez ere merkataritza txikiari jazarpen jarrera hau edukitzeari, eta pentsatzen dugula Bilboko merkatariak nahikoa azkarrak direla jakiteko komeni zaien edo ez jaiegunetan irekitzea. Etengabekoa da, udal honen presioa, duela 4 urtetik ona, eta horregaitik berriro eskatu behar diegu utz diezaiotela jazarpen jarrera honi.